gaur goizeko deia jaso ditugunean espetxe barrutikan esan digute gosegreba bertan bera utzi dutela, osasun egoera ja larrian zeudela, egoera ja muturrera iristen izala, eta erabaki dutela bertan bera uztea gosegreba, baina egoerak igual berdin jarraitzen dula, beraiek borrokan jarraituko dutela, ate guzti jotzen eta alduten egiten, eta eskatzen digutela laguntza, egoera horri buelta emateko, eta gu senide bezala ere kezkatua jarraitzen degula bertako egoerakin. Gaurkoan hartu nahi izan ditugu hemen Gipuzkoako Foru Aldundiko Jauregian, Sevilla bigarrenean dauden presoen senideak, lehenengo eskutik informazioa jasotzeko zein den egun beraien egoera, eta beste alde batetik jakinda gosegreba utzi dutela dei egiteko herritarrei eta erakundei presoen eskubideen aldeko lekukoa hartzeko. Uste dute dan artean bultzatu behar dugula Espainiar gobernua bere espetxe politika antzua alde batera baztertzeko eta benetan dinamika baikor batean sartzeko.